Gaurko ekitaldi xumea da, baina ikusten da guztiz herritarra dela eta herriak bere egiten dula bai Aitzol eta baita Euskal Pizkundeko gizon emakume guztiek ere. Haiei esker euskarak esparru berriak irabazi zituen. Argi erakutsiz beste hizkuntzak bezala, kapaz zela olerkiak sortzeko, arteaz hitz egiteko, txisteak kontatu, zein hitzaldi jasoak emateko. Haiei esker euskaldunek gure hizkuntza den altxorraz ohartzen hasi ginen. Euskarak egiten gaitu euskaldun, euskaraz gara eta bestela ez gara. Guztiek erindako azitik sortu ziren lehen loreak. Haien loreen ondorio sortu zen bigarren pizkundea, ikastolak eta euskal kulturgintzaren udaberria. Biziaren zikloa bezala ernatu ziren lore berriak. Lore berria haiek erindako lurrean erakutsiz etzela izotzik, etzela negurik, udaberria galaraziko zutenik. Herri batek berea duen hizkuntza, berea duen kultura, babestu, maitatzen duenean ezagolako horri edo hori gelduko duen indarrik. Pizkunderi eskerrak gure kultura sendotu inda. Eta kultura sendotzen danean, herria sendotu egiten da. Eta nazioa sortu egiten da. Gaur egun falta zaiguna nolabait. Da hori nazio zentzua. Da estatu zentzua. Sendotu behar, baina orain dio hor gabiltza. Behin eta berriro askotan eta gehiegietan zartaka daka. Euskaldunak euskaldunen aurka. Eta horrek ez du zentzurik. Rekuperatzea, gora jutea. Eta nik uste baduak zuela, sasoia, kemena eta fedea Pizkundeko jendeak zeuketen bezala. Gaur eguneko pizkundetarrak, zerate, zuek. Hor ardura hori, responsabilitate hori dauko zuek. Euskararen herriak, herri gogoak ekarri du Euskara gaurdaino. Tragedia eta drama, epikotasuna eta heroitasunarekin nahazten dira gure hizkuntzaren izatean. Ezin biziak piztu izan du herria. Foruak erauzi zizkigutenean bezala. Orduan loratu zen gaur hemen aitortzen ari garen pizkundearen kimua. Argi dugu, geure izatea geuk egiten dugu. Eta gerorrek erabakiko dugu. Zorretan gaude gure aurretik izan ziren euskaltzale horiekin guztiekin. Eta baita gure ondokoekin. Euskara bizi bat zor diogu. Azpimarratuz, apropos eta berariaz mugimendu honetan emakumeen eragina. Bizitza omentzen dugu hemen. Eta pizkundeak eragin zuen bizitasun eta bizipoza horretatik eratorria da Tolosako herriak eskaini duen Euskal Pizkundearen plaza. Plaza honekin gizon emakume guztieien ekarria inpintzen duzue Tolosako erdigunean. Giza bizitza bidai bada. Gizartearen belaunaldien arteko katea, belaunaldiz belaunaldi josten dena. Horrela beraiengandik jaso genuena, ondorengoei pasatu behar dugu. Euskal Pizkundearen bidaia ez da amaitu. Beraz, bai bereiengatikan, guregatik eta etorkizunagatikan egin dezagun Euskal Herri euskalduna.